gaur jakatoian egon naiz. Jakatoia da leku bat wikilari ezberdinak elkartzeko eta elkarrekin ba, proiektu teknologikoak edo egiteko edo dituzten kezka teknologikoak konpontzeko. Eta bi gauzatan egun gara lanean. Lehenengoa izan da artikuluen kalitatea neurtzeko tresna bat izalatzea euskeraz, dagoeneko martxan dagoena eta lehenengo probak egin ditugunak. Eta bigarrena izan da lagundu ditugu Afrikako bi hizkuntza ba, euskeraz ditugun txantilloi automatikoa jartzen. Euskeraz daukagun sistema ba, katalanekin eta bar garatu duguna, hizkuntza txikientzat oso lagungarria da, azkenean lan asko kentzen duelako eta errazen duelako ba, Wikipediaren edizioan artikuluak hobetzea. Sanbonani, likamalam ngimpobi from South Africa, ni editor ngeSwati. Ngithanda kubonga kakhulu ukulitsimba la Galda kutsi bangisitile ukuthi ngide ma template ku Wikipedia siSwati. In English, what I'm saying is, hello, my name is Bobby, I'm from South Africa, and I'd like to thank Galda for helping me create templates in Siswati Wikipedia. Thank you so much, and I'm going to have fun now editing in the Siswati Wikipedia. Thanks.